Aotxa.info. Bihar bertan galdeketa bat epaituko dute. Kataluniaren etorkizunari buruzko galdeketa bat. 2014ko azaroaren 9an egindakoa. Non 2 milioitik gora lagunek parte hartu zuten. Galdeketa haren antolaketan izandako parte hartzeagatik, orduko Generalitateko lehendakari Artur Mas, presidente orde Joana Ortega, Irene Rigau hezkuntza kontseilaria eta Frances Oms diputatua akusatuen aurkira eraman dituzte. Baina ez dituzte soilik Generalitateko arduradun batzuk epaituko. Galdeketa hura egiteko herri borondatea ere epaituko dute. Baita galdeketa hartan, era batera edo bestera parte hartu zuten, milaka eta milaka herritarrak ere. Katalunian egun 400tik gora hautetxik irekita dituzte eginbide judizialak, hautestontzietatik eratorritako ordezkaritza zereginak betetzeagatik. Horri guztiari hitz bakar batekin erantzun nahi diogu gaur Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñan bildutako herritarrok. Demokrazia. Hain justu, demokrazia hori baita, herritarrei hitza ematea, herritarren borondateari bide ematea. Eta gaur, hemen bildu garenok sinisten dugu demokrazian sakonduz soilik eraikiko dugula etorkizun hobe bat. Horregatik, traba, oztopo eta jazarpen judizial hauen guztien aurrean, nabarmendu nahi dugu herrien etorkizuna hautestontzietan erabakitzen dela, eta ez, auzitegietan. Politikaren ordua da, herritarron momentua, demokrazian sakontzeko unea, erabakiaren aroa da. Horregatik, gaur gure elkartasun demokratikoa adierazi nahi diegu Kataluniako hautetxiei eta herritarrei. Sekulan ez zarete bakarrik ibiliko etorkizuna demokratikoki erabakitzeko bidean. Volem decidir, votarem e decidirem, gure esku dago. Aotxa.info.